Kaixo baratzazaleok, badakigu asko zaretela jarraitzen gaituzuenak. Iristen zaizkigu zuen zorion mezuak. Eta eskertzeko modurik onena, saioa egiten jarraitzea, ez da? Gaurko hautxe da prestatu dizueguna. Bidaurretan hasiko dugu gaurko saioa. Tuterako gogoioak landatuko ditugu, edo Mikel Etxegaraik esaten duen bezala, bidaurretako kogoiuk. Ondoren, bakedan ora joanen gara. Bertan, David Ruiz de Galarreta zain dugu sagarrak jasotzeko. Ondoren, Pirineoko patataren elkartea ezagutuko dugu. Horretarako, Carlos Bueno nekazaria eta Alexia Zabalza Intiako teknikaria gurekin izanen ditugu. Eta azkenik, baratzeko pikua katalean, Inigo Segurolak estrabagantzia izanen du gaurkoan ardatz. Prest zaudete hasteko? Ongietorri hiri baratzea saiora. Mikel, ja etxeko zaitut. Bai. Zara nire irakaslea. Nire datorren urteko baratzan zer jarri eta nola jarri zuk erakusten diazu. Baina ez nari bakarrik, gure ikusle guztiei ere bai. Oso eskertuak daude. Bai. Esaten gaituzte hortikan. Bai, niri bai aingeruri. Jarraitzen gaituzte, ezta? Bai. Eta zuen azalpenen zai daude. Beraz gaur beste azalpen bat. Tuterako kogoioak? Emanen diago, bai. Tuterako kogoioak edo, bueno. Bueno, bidaurretakoak. Bidaurretako kogoiuk. Bidaurretako kogoiuk. Zea letxe. Hala. Zea letxe. Oso ongi. Eta bai, egingo duguna, letxugaren oso antzekoa da landatzeko modua. Bakarrik honek egiten duena txikiagoa denez landarea edo bukaerako produktua. Bai. Espazio txikiagoan landatzen alduzu. Distantzia txikiagoak eman. Eta zenbateko distantzia orduan beharko genuke? Ba, hau egiten dut. Ahojo ere bai? Bai, hau egiten dut ahojo. Baina, bueno, ze ibiliko gara, 15 hogei tartean? Bai. Ez, 15. 15. Bestea hogei, honek 15. Bale. Distantzia. Eta bai egiten aldugula, truko bat beti izaten da. Landatzen hasi, adibidez, eta landatzen duzun heinean, ikusi gutxera bera, marraztu lurrean. Osea, irudimenarekin jolastu beharra dugu orduan, ez? Gogoratu nola jaten duzun zuk etxean, kogoio bat, eta irudikatu pixka bat hartzen duen neurria. Beharko lukeen espazio hori utzi ahal izateko. Eta ez bat zara fiatzen, pixka bat gehiago. Marraztu duzunaren pixka bat handiago. Bale. Horrek esan nahi du, handiagoak espero ditugula orduan. Ez dela kimikoa bota eta segura handiatiko dela. Ez, hemen kimikorik ez, hemen dena ekologikoa egiten duzu. Itxurak gutxi. Hori da. Orduan kogoioak, bidaurretako kogoiuk, Mikelek dio bezala. Gainontzeko entzat tuterako kogoioak. Baina, bueno. Hasiko ginen, botako ditut. Hau ere egin behar duzu ezkerreskubi, tres bolillo ura bezala? Tres bolillo. Ja, gero eta famatuago den teknika zuen artean, ez? Bai, ari gara terminologia bat ikasten. Antez ere hori, jakin marko genuen nola esaten den euskeraz. Ja. Hor, euskaltzaindiako pertsonaren bat edo... Bai, galdetuko dugu. Tres bolillo nola esaten da? 3 pilotatxo. Hoixe. Edo ez, bolillo zer da bolillo. Begira, zuek landatu aurretik beti egiten duzue planteatu. Gero, baratzezain askok ez dute hori egiten. Hasten dira zuzenan kaka dena jartzen, baina komenigarria da, ez, planteamendu hori egitea. Bai, adibidez, guk ere egiten duguna, kordela jarri dugu. Bai. Eta ni eskuina naizenez, hartu behar du landarea ezkerrarekin. Bai. Orduan distantziara utzi, baina beti ezkerraldean. Ezkerraldean, Eta gero zuk behin hartuta, edo eskuinaldean edo ezkerraldean. Bale, ados. Bira, azkenean tontakeria dirudite gauza hauek, baina ez? Bai, da badaude lanak, daukatela ergonomia kriston garrantzia, eta igual baratzean beti, hori, izan garenez, edo baratzean ibili den jendea, pixka bat dola egin, pentsatu gabe, baina, ikasten joaten gara, ez? Ikasten duguna eskolan eta prevención de riesgos laborales, eta hori lanbide heziketan ematen da kriston pila. Eta, ikasi duguna beste ziklo batzutan edo. Oso aki. Jarri. Hasiko ginen, eta esan dugun bezala,
bueno, hau ni nahiago izaten dut belauniko jarri, ze oso distantzia txikia denez, Claro. Postura berdinean egiten dituzu 3 landare jarri. Bai, eta gaina zure alturak eskertuko du. Bai. Batez ere egiten ditugunean landaketa horiek 1000 kogoioena edo. Buah, eske, ja, zifra horiek... Bai, potenteak. Bueno, gaur bertan ibili gara jartzen, ez dakit zenbat bandeja, baina 1500 letxuga inguru, bai. Beira, Bueno, letxuga eta kogoioak. Vale, behin landatuta, ureztatu beharko genuke lehenengo landarea bera? Bai, bai. ez du importa goteoa jarri lehendabiziko edo Goteoa jarriko diozu kogoioi ere bai. Jarriko dio goteoa, Vale. tresbolillo moduan jartzean, hoberena da goteoa jartzea. Vale. Batez ere efizientziari begira, ez horren gabiltzala efizientzia. Bai. Ba, bueno, tantaka denez, beti joango da gutxi gora bera kogoioaren oso ondoan. Eta bustiko duen eremua murriztu egongo da. Goitik, regaderarekin edo, bueno, azkenean sinplena, regaderarekin joan, titatum, jazta. Baina, gero, belartxarrak eremua handia ureztatzen dugunez, belartxarrak ere askoz gehiago aterako dira. Orduan lana... Bai, gehiago dugu. Hoi da. Orduan, badukat hemen tubo puska bat. Irudikatuko dugu orduan... Bai, bueno, nahi baduzu bire, kentzen aldugu kordela, kenduko dut. Horrela, jendeak ikus dezan errexago, gelitzen den. Eta hartu puntxa hori. Laguntza ditut? Bai. Venga. A ber. Eta jarriko genuen... Erdian, tartean? Erdian, bai. Bale, ados. Kordela zijoan leku berean. Hori da. Eta zentratu egotea. A ber, ez daukanak sistema hau, egin dezala... Nahi duen bezala, guk erakutsiko dugu beste modu bat, pixka bat jendeak ikus dezan. Egitan efizienteagoa delako. Eta gero egiten duzu, tubotxo hori zulatu edo nola? Ez, zulua ditu. Baditu, bai. 30 zentimetroro zulo txikiak. Hoi, ibili gabe egon denez, lurrarekin... Bai, itxi da, baina hori behin presioa emanez gero... Claro, aterako litzateke hortik. Bai, aterako litzateke. Eta hori, ikusten dugu hemen, gutxi gora bera, izango zen, honek egingo zuen, tantaka bota eta hemen goian, etzen nabarituko korrontxo handia, baina behan egiten duen forma egiten du poltsa forma. Liburutan eta informazioetan irudikatzen da horrela. Goteoak egiten duen forma dela poltsa bat, erortzen da tantaka eta lurrazpian egiten da eta orduan ezetasuna mantentzen duzu hor... Baina goian ez dago ia ezetasunik. Hori bai, goteoarekin beti lehendabiziko astean edo bi ureztatzen man, eta beti landareari bota. Igual regadera txiki batekin edo landareari bota. Behin sustraia botatzen duela, ja bilatuko du, sustraiak bilatuko du goteoaren ezetasun hori. Ze kuriosoa. Bai, ze etxeetan ez da normalena hau eukitzea, gure baratze arruntetan. Jendeak askotan jartzen ditu depositoak 1000 litrokoak edo metro kubikoko depositoak altueran, beti altuera, grabitatearen indarraz, presio txiki bat ematen duelako. Eta ez duzu behar guk hemen dugun bezala edo motobomba bat edo bomba elektriko bat. Oso ongi. Gaur ikasi ditugu bi gauza orduan. Kogoioak berak landatzeko tresbolilloera hau, baina baita ureztatze sistemaren kontuare, bai? Eta esan barra dudana ere, hau letxugak behar duela toki gehiago ere, mantxoago egiten delako letxuga. Honek toki gutxiago behar du, azkarrago egiten delako, eta txikiagoa, baina azkarrago. Egan aste bateko diferentziarekin. Gu normalean jarritako kogoioak, letxugaren batera jarritakoak, aste bat lehenago edo... Lehenago jasoko ditugu kogoioak orduan, ez? Mozten hasten gara kogoioak, bai. Egina daudelako. Bale. Eta bixe. Ze goxuak, ero antxoia pixka batekin da, Xo. Xo, oraindik hasi egin behar da dute. Bai, ameketakoa hartu barra bainik. Oso ongi, Mikel, mila esker. Zeri.
Bakedano herrian gaude, eta sagarrondo batzutan Davidekin, David, hauek zureak dira, sagarrondo hauek. Bai. Kasu honetan, nik daukadan sagarra da reineta bezala ezagutzen duguna, ez? Bai. Hau jasotzeko dagoia? Justo, gelditzen zaio pixka bat. Igual aste bat, diaste, hola ibiliko da. Bai. Eta nola dakizu hori, hau eskutan daukat, momentu batean erori egin delako, ezta? Bai. Jakiten dugu normalean kolorearengatik eta jaten ari garenean hori gozoa dagoelako. Osea, joaten zarete probatzen? Bai, gutxi bai. Dena batera iristen da, orduan baten bat gozoa baldin badago, ordua da. Bale, orduan oraindik astetxo bat, bi aste falta zaizkio. Bi aste falta zaizkio. Hauek jasotzeko. Baina ez daukazu reineta bakarrik zuk, hemen Bakedanon. Ez, hemen 4 mota baditut, Royal Gala, hartua daukat, hori lehenengoa da. Gero reineta, Golden eta Fuji. Bueno, Golden eta reineta ezagunak egiten zaizkit. Royal Gala hori, gala horrekin zer da? Oso... Izen bat da gorria, sagar gorria. Sagar gorria. Da udakoa esaten dute, baina guk jasotzen dugu uda bukaeran. Eta gero azkenekoa esan diazu, Fuji. Fuji, bai. Fuji izen horrekin? Bai, uste du dela barietate bat datorrela Japoniatik edo Orientetik. Eta hemen oso egokitua dago eta betidanik. Hau izaten da, adibidez Golden gozoagoa da. Reineta igual mikatzagoa da, besteak nolakoa dira? Gorria da oso gozoa, Golden baina gozoagoa, nik uste dut. Eta Fuji ere badu bi ezaugarriak, mikatza eta gozoa. Eta oso gogorra da. Gogorra jateko, crash egiten du noitako. Hori da, crack egiten du. David, zuk ekoizten dituzun sagar guztiak ekologikoak dira? Bai, ekologikoan daude, bai. Horrek esan nahi du? Ez dagoela, tratamendua nola egin diozu? Tratamentoren... berez haziaia ekologikoa izanen da? Bai. Zuk ekartzen duzun frutarbol hori? Hori da, dena ekologikoan egina dago eta botatzen diot ongarria bakarrik, eta gero tratamentu bakarra azufrea, bai. Hori botatzen du batez ere udaberrian, humedade asko dagoenean, behar du azufre, pixkate ondjoak badaude, eta bai. Behar da. Hori da, botatzen dizun gauza bakarra, eta gero datorren euria. Aurtengo uda nahiko lehorra joan da. Bai, nahiko lehorra egon da. Hori sagarretzako zer da? Ez da txarra. Nik hemen urestaketa daukat, orduan nik urestatzen dut, eta ez daukate problemarik horregatik. Goitik ez badator, zuk botatzen diozu. Hori da. Udaberria da txarrena, porque normalean euri asko egiten du, humedade asko badago, eta orduan gaitz gehiegi badaude eta gainean egon behar duzu tratamentoren bat egiteko eta bar. Eta adibidez, zer da egiten dituzun? Zuk lehen aipatu diazu azufrea zan jartzen duzula. Eta gaitz bat baleuka balu sagarrak, zer eginen zenuke? Zuhaitzak. Bai, segun gaitzaren arabera, adibidez, normala da moteado mildiu motako bat edo, eta hori udaberrian udan, humedade eta beroa dagoenean, ateratzen da. Orduan, kontuan hartu behar duzu, ostoan, loretan dagoenean, edo hori nabaritzen da, eta orduan, bota behar duzu hori tratamentu hori. David, nik entzuna daukat, ez dakit egia den edo ez, baina sagar itxusiak izaten direla goxoenak. Hori egia da edo ez da egia? Bueno, ez dakit, gozoa dira denak. Denak? Bai. Zesan barria zuzuk? Bai, hori da. Itxusiak ere, igual, salmentarako ez dute balio, baina jateko... Zoragarriak, ez da? Bai. Eta batzuk izaten dira bizilagunarekin. Zuk gutxi dituzu hemen ez dago bizilagun askorik. Bai, gutxi dago. Nik horretarako botatzen diote feromona bat. Feromona da hormonaren bat. Hormonaren bat. Eta egiten duena da, arraren tximeleta usatu. Hori egiten du. Orduan horrekin kentzen dute arrazo hori gehien bat, ez osoa, baina... Eta hormona hori, jartzen diozuen hormona hori da oso tarteka ikusi dugun... Bai, jartzen dira, ikusten dira feromona gorriak. Bai, hori da, zintzili daukasun hori, ez? Bai, hori da. Eta bi arboletatik batean jartzen da. Eta hori parzela osoan. Osea, horrekin ja nahikoa da? Nahikoa da, ez du erabat konpontzen, baina
€80–90 ekentzen da. Orduan, bueno, lortzen duzu tratamentu bota gabe, hori, usatu plaga hori eta bai. Bueno, suposatzen dut, sagarra jasotzeko misterio handirik ez dagoela. Klak. Hori da, misterio. Txurtoina zuhaitzan gelditu behar da, edo txurtoina gurekin dator? Gurekin, hobeto. Bai, posible bada gurekin. Gero, guk ikusten ditugu adibidez, hemen ikusten ditut bi, bat, beste batzutan igual ikusi ditzaket 4, 5, 6, dozena erdi bat batera. Hori zergatik da? Normalean, nik udaberrian egiten dut aklareoa. Aklareoa zer da, David? Arbola ateratzen ditu lore pila bat. Eta gero, sagarrak horrelako intxaur bat modukoak baldin balaude, orduan egiten da, kendu, igual, adar bakoitzean, 4–5 sagar utzi behar dira. Tamaina ona izateko. Bale, karo, txikitxo horiek etzen dituzu, datozen beste horiek indarra hartu ezaten eta egin daitezen, ez? Hori da. Claro. Horri jasoko ditugu orduan goxoak. Eta zer egiten duzu txikitxo horiekin? Normalen botatzen diote lurrari. Ez dute balio, karo, horiek oso berde daude oraindik. Berde daude, udaberrian egiten da, orduan ez dute balio, jateko eta ez. Lurrera botatzen dira. Hauek jateko gozoak izaten dira labean eginak, ez da? Sagarrerreak, reinetakin eginda, zoragarriak dira. Hori normalean egiten dira labean eta oso ona dira. Eta ekologikoan gainera. Eta ekologikoan askoz ere hobeto. Probatuko ditugu. Eskerrik asko, David, zure sagarrondotara hurbiltzen uzteagatik behintzat, eta guzti hau azaltzeagatik. Eskerrik asko. Bale, zuei. Carlos eta Alexia eta Carlos, Apinan gaude gaur. Bai. Apina, zer da Apina? Beno, Apina bada Nafar Pirineoko elkarte bat, nolabait ere hor patata egiten dugun elkartea. Eta, bueno, sortu zen duela 3 urte, hau 3. kanpaina da egiten duguna, eta sortu zen nolabait ere, oposa desagertzeko prozesu batean sartu zenean, guk pensatzen genuen han patata jarraitu behar zela, eta jarraitu, eta gainera oso produktu emankorra dela Pirineoan, eta apostua egin genuen, elkarte honen bitartez, segitzeko patatarekin, zertifikatzen, eta hori izan zen momentu horretako apostua, eta esan dezagun nahiko ongi ari garela, hasiera batean hasi ginen 3 pertsona gehi intia. 3 pertsona, 3 nekazari. 3 nekazari, gehi intia Nafar Gobernuko elkartea, eta gaur egun gehitu dira beste 2, eta poliki espero dugu jende gehiago gehitzea proiektu honetan, zen eta Pirineon gauza asko egin behar dira etorkizuna izateko edo geroa bermatzeko, baina hau izan behar da nolabait ere proiektu horietako garrantzitsuenetako bat. Gainera ekologikora ematen duzue pauso, ez? Hazia ekologikoa da. Bai, esan behar dugu ere, gu ere oposan bertan ere ekologikoa egiten genuela. Gauza da, oposan zela, modu tradizional, esaten dena, tradizionala ez dena, ez? Tradizionala gurea da, hori esan behar dena, konbentzionala, ez? Bestea, askoz ere gehiago zela gurea baino, gu hor ginen ere, ia duela urte batzuk. Orduan, guretzat ez da izan gauza berri bat. Gu segitzen dugu gure lanak egiten lehen bezala. Osea, azkenean hori da, gauza da, hori bakarrik gure elkartea dela ekologikoa eta gaur egun sartzeko ere ekologikoa egin behar dela. Bale. Esan duzu, hasiera batean 3 nekazari, gehi intia, gero hasiko naiz zurekin, Alexia.
orain nekazari gehiago zaudete, Bai. eta nahiko zenukete ere gehitzea, ezta? Bai, hori da. Bai, bai. Ekologikoan ari zarete, hazia Bai. lantzen. Gaur egun ze egoeratan gaude, Nafarroako, Pirineoko patataren hazi honekin. Bueno, hori, esan dezagun, ona dela, zen eta bi kanpainak izan dira, eta bi kanpaina horietan produktua saldu dugu esfortzu handirik gabe, egia esan. Ja, erraz. Erraz, bai, ekologikoa. Eta, karo, eta ikusi duguna da ere, behar dela gehiago ere. Osea, posiblea genuela ere saltzea gehiago, zen eta aurten adibidez martxorako edo horrela, ja geneukan dana salduta. Dana saldua. Bai, eta posiblea da, osea, maiatza bitartean, jendeak hasten denean ere iten bitartean, hor ere posiblea da ere saltzea, eta, karo, gu gelditu ginen ja produktori gabe. Ja. Eta, bueno, hori. Apina bezala ziurtatu egiten duzu ere, bai, ez? Hori. Zuek ematen duzu ziurtapen hori. Bai, hori da. Zertifikazioa Apinak egiten du Intiaren lanarekin batea, baina gu beraz entidade zertifikadora bat gara. Gero komerzializatzeko garaian ja gu bakotxak gurea saltzen dugu. Naiz eta lana elkar hori da. Vale. Kudeatu eta landu egiten dugu denon artean, eta baino gero bakotxak berea saltzen du. Intiak, zertifikatu horretan, elkarlana egiten du. Zer da bereziki Intiak egiten duena? Bueno, hau ereiteko patata denez, zertifikazio prozesu bat jarraitu behar du, eta horretarako badago normatiba tekniko bat jarraitu behar dugu. Orduan Intiatik kontrolatzen dugu prozesu hori. Naiz eta gero kontrolezko organismo ofiziala ministerioa da. Bai, baina Orduan, Intiak dauka eskumena hori egiten. kudeatzen dugu prozesu hori. Orduan, arau tekniko horretan, kontrolatzen horren bidez, kontrolatzen dugu Intiatik nola egiten den prozesu osoa, bai kanpainan, kultibo ziklo osoan, eta gero urte osoan. Eta gure helburua da ere Intiatik apinarentzat hazi hau egitea, berak gero multiplikatzeko eta ja gure zirkulu hori ixteko, ez? Aipatu diazu helburua zein den Apinan, aipatu diazu ere nola egiten duzuen prozesu hori. Bai. Zergatik sartzen da Intia 3 ekoizleekin batera guzti hau bultzatzera? Bueno, esan nahi dut hasieran, zergatik egiten du apostu Intiak Apinarekin bat gure kide gara. Bai. Carlosek azaldu duen bezala, Pirineko haranetan, batez ere Aezkoan eta Zarraitzun, patata ekoizpena izugarri importantea izan da historikoki. 60 hamarkadan deitzen zuen la revolución patatera. Ia hango familia guztiak bizi ziren patataren kontura. Eta gero hori, Europan sartzean eta hola, joan zen txikitzen, oposa desagertu arte. Baina, hala ere, gu Intiatik uste dugu oraindik ere Pirineoko haranetako ekoizpen hau errentagarria izan daitekeela, eta oso importantea izan daitekeela oraindik ere lanpostuak sortzeko, lanpostuak sortzea oso zaila den zonalde bat. Claro. Orduan, elkarlan handia dago, bai erakunde eta bai nekazarien artean. Trajektoria bat, eta... Horrek jarraitu behar du, Jarraitu behar du, helburu guzti horiek bermatuak izan daitezen. Bai. Jo, eskerrik asko pareja. Izanen dugu zuen berri, Eskerrik asko. Gaurkoan, beste saiotan bezala, saio hontan, Baratzako pikua saio hontan,
gure lorategian grabatzen dugu, Lurgarden deitzen dugun lorategi hontan. Berez, 16 bat espazio tematiko desberdin daude, eta bakoitzan tematika bat garatzen dugu. Bisitagarria da, aurten ja bisitak jasotzen nahi naiz, osea, norbaitek lorategi hau bisitatzeko asmoa izango balu, lur@lurpaisajistak.com zehara biali, e-mail bat, eta hor aurkituko dituzu, segunetan bisitatu aldan, eta nola iritsi. Hau esan da, guazen astea, espazio bitxi hontan sortu dugun olako mundu magiko hau azaltzen. Extravagantzian lorategia deitzen diogu, berez hemen ostaje bitxiak eta ohikoak ez diren koloren asketa deigarriak eta oso txoniak esan genezake, ez? Porque lore nasketa potenteak bilatzen ditut, ez da bat ere tendentzia gaur egungo tendentzia paisajismo mailan da naturako sinpletasun horiek nolabait errepikatzea, baina landare batzuk duten extravagantzia hainbeste hainokoa da, hemen sortu dugula txoko hau hortaz gozatzeko. Guazen astea nolabait azaltzen hemen sortu ditugun landaren asketak. Momentu honetan, ja loraldia bere erdi mailako puntura iristen astilbeak. Astilbeak dira ezetasun asko duen lurretan landatzen ditugun landare bizikor hauek, eta holako plumero bitxi-bitxiak eta oso deigarriak sortzen ditu. Astilbean atzean, deigarritasuna momentu honetan bere garaian azaldu genuen eta ikusi genuen amarantoa. Amaranto ostaje ilunduna, eta gero lora eta fruitu buru horiek, kolore more granate deigarri batekin. Floxak baita ere aztertu genitun, kasu honetan da tamaina ertaineko flox bat, lore arroxa deigarria, eta gero pixkatareaka begiratu ezkero, ikusiko ezue, hemen badirala dalia batzuk, lora kasi beltza dutenak, oso bitxiak, eta hauek kontrastean, amaranto eta kana beltzoiekin ikeragarrizko kontraste xukuna egiten dute. Arroxa, beltza eta granatea kasu honetan nastuak eta oso nasketa deigarri bitxia sortuaz. Ikusten dezutenez, txoko babestu eta txiki honetan altuera eman diegu elefante belarri beltza hauei, Colocasia black coral, eta olako egitura bitxi bat ematen dute kolore beltz horrekin, ez dela bat ere ohikoa naturan olako koloreak aurkitzea. Eta hemen agin honetan erabat mimetizatua ikusteet musker berde bat, benetan zoragarria. Lorategi honetan badira gorrotatzen dituten animali batzuk, adibidez esatainak edo xabutsuak, baino muskerrak zoratzen haute, eta badira olako musker berde zoragarri batzuk normalean landare gainetan taloetegi egoten dira eta zoragarriak dira. Baina bueno, importanteak dira baita ere animaliak, porque lorategi bat nahiz eta helburu estetiko hutsa izan, ikeragazko animaliko puru desberdina biltzen du. Hemen deigarritasuna eta estruktura edo egitura nagusia sortuaz landare beltzau, Colocasia esculenta black coral. Gero da dago bananera hau, ensete bat dela, ostaje baita ere gorriskaduna, aurretik ostajia da berdea eta olako estria granate batzukin, eta atzekaldetik kolore gorriska ilun horrek gainditzen du. Aurrean, erabateko nagusitasuna hartuaz urte sasoi hontan, lobeliak. Lobelia hauek kolore arroxa salmon inguruko tonalidade honekin, ez esan honek ez dula ikaragarrizko deigarritasun bitxi bat. Kontrastea ostaje beltza horrekin da ikaragarri polita. Badut amaranto beresi bat baita ere, lore burua berdea duna, baino ostoak gorria eta berdea nahasten ditunak. Floxak aipatu izan ditugu, amarantoak ere badira tarteka, eta hemen oraindik ez du altuera hartu, uste izenez ardizia dula izena. Hau neguan galdu egiten da eta eskejeak orain egiten ditut, neguan negutegian eskeje ja sustraituak garatzeko. Baina ez esan ez denik bitxia landare hau, erabat pinki, osea, roxa goitik bera, zurtoina du roxa, ostoak ditu arroxak, osea, artifizial, baino, komo mola. Osea, dana dago ongi etorria mundu hontan. Obeintzat, nik ja badukat adin bat, eta adin batea iristen zeanean, daliak eta larrosa gustatzen hasten zaizkizunean, horrek esan nahi du ja, zartzen aizeala. Eta normala, ja zartzen geanean, gauza guztiei ikuste jogu bere nortasuna, bere xelebrekeria, eta niri extravagantzi guzti hauek, naiz eta modaz erabat kanpo egon, ditut benetan, gustoko,
eta gaina badukako joera ala kontra juteko. Orduan ez daude modan, baina igual modan jartzitut. Venga, disfrutatu kolore benetan bitxi hauetaz. Disfrutatzeko modukoa delako, Jo! Tuterako kogoioak, sagar ekologiko mota ezberdinak, patata eren inguruan ere bai, gaurkoan eduki interesgarriak ere, ezta? Badatorren asterako ere, badakizue, zita daukazue gurekin, ostiralean 9:00 bertan ikusi nahi zaituztet. Aio!